Nola lortu dute? Nola lortu dute maila goreneko hirien artean egotea? Tira, erantzunak nahi ditut. Nola lortu dute hori, Arrigorriagan? Beno, pista batzuk bildu ditugu. Baina ez dugu inolako ondorio horik etera. Ez? Gogorarazten dizuet ondorioak ateratzeko gaudela hemen. Arrigorriaga kopiatu behar dugu. Gure misioa udalerri hori imitatzea da. Ea, badakigu kirol instalazio onak dituztela. Igeri lekua, pilota lekua, jolasteko eremuak, eskalada murruak, tenis eta padel pistak. Berdegune asko dituzte. Barua parkea, Mendiko Solokoa, Montefuerteko parkea, Agirre lehendakariarena. Ondo komunikatuta daude, trenez eta autobusez. Lotura zuzena dituzte, autobidetara eta errepide nagusietara. Bla, bla, bla. Hori da daukagun guztia? Ez, gehiago dago. Baita ere oso berezia den eliza bat daukate. Andra Maria Magdalenarena, hain zuzen ere, sekulakoa. Eta Kristo Santuaren baseliza. Bai, Kristo Santuaren baseliza eta Aurrezketako San Pedrorena. Kulturaren arloan hori ez dute alde batera uzten. Kulturetzea daukate, liburutegi dotore batekin. Eta Lonbo aretoa, zinema eta antzerkia programatzeko 200 eserleku baino gehiagorekin. Eta ezin dugu ahaztu Abuzu zentro soziokulturala. Gaztegunea eta udaletxe berria. Bueno, hilerriak zerbait ezberdina dauka. Modernua da. Akonfesionala, bakarra da Europan. Bai, eta zer diozue Nerbioi ibaiak parkearekin eta bidegorriarekin herriari ematen dion nortasunaz? Nortasunaz? Hori da, lortu duzuen guztia. Hortarak ordaintzen dizuet, alferra lakoak. Aste osoa daramazu hemen. Aste osoa! Eta baliabide guztiak izan dituzue eskura. Eta zuek berriz, herritarrek egiten dutena zelatatu duzue. Euren izateko modua. Horrela kopiatuko dugu. Arrigorriaga. Eta Hondartza? Ez dut Hondartzaren irudirik ikusi. Zer gertatzen da? Bai? Hondartza, portua? Ez dut aipatu ere egin. Non dago portua? Jauna, Arrigorriaga ez dauka porturik. Ondo. Hori da behar genuena. Ez dauka kostarik. Eta nola imitatuko dugu herri hori? Non dago gakoa? Zerk egiten du Arrigorriaga hain berezia? Ezin dugu ezer egin. Gakoa jendea da. Bai. Paregabeak dira. Desberdinak. Euren nortasunaz eta herriaz harro daude. Kopiatzeko beste toki bat behar dugu. Ezinezkoa da jende hori imitatzea. Bigarren planarekin konformatu beharko gara.